Batzutan zenbaitirik beldurra eragiten digute, eta horiek bisitatu ahal izateko hobe dugu idazlen eskutik joatea. Lagosera, Nigeriako hiriburu ohira, Helen Habila idazlearekin joan naiz. Lagosek 10 milioi arima baino gehiagorekin ez dauka zerikusirik Nigeriako beste edozein hirirekin. Hemen gastatzen dira herrialdeko petrodolar gehienak. Modernitateak hiri postkolonial, posttradizional honen portutik inbaditzen du Nigeria osoa. Herria utzi eta Lagosera zortearen bila abiatu aurretik, zaharrek beti esango dizute, kontuz hiriko bidezidorrekin. Seme prodigoak bere herentzia guztia xahutzen duen tokia da Lagos. Horregatik ulertzen da artistek Lagosekiko sentitzen duten erakarpena. Idazleak, musikariak, pintoreak, Nollywoodeko zinegileak, arriskua eta aukerak. Zer gehiago eskatu dezake artista batek?